Hilabete pasada, COVID-19 eragindun pandemia honen ondorioz konfinamendu martxan jarri zenetik, esan pandemia honek krisi sozio-sanitario eta humano bat ekarri digula. Hilabete hau oso gogorra izan da, baina aigea aurre egiten, egunez egun. Momentu aprobetxa nahiko genukez, osasun arluen, eta oinarrizko zerbitzuk eskaintzen nahi dien pertsona lana nabarmentzeko, eta baita ere etxin geraudien adinekuen eta aurren jokabide hori baita ere txalotzeko. Gogun ditugu eta babesa eskaini nahi diogu baita ere, koronavirusen proba hontan, positibo eman dutenei eta behaien ingurukoei, eta baita ere virus honen ondorioz inguruko bat edo lagunen bat galdu dutenei, eta behar bezalako aur hori egiteko okirioste denei. Esan momentu komplikatu hontan, Azpeitiarrak erakutsi zutela, elkartasune dela gure oinarrile, argi ikusi dalako danon harturi dalako, pertsonaik, egoreik babesgabenin aurkitzen diren pertsona horiei laguntziek, Azpeitiar asko izentzeate, batzuk modu isil baten, bestiek kolektiboki antolauta, erabaki dezutenak unukuei laguntziek, eta uste dut lan hortan eredugarri izan zeatela, eta eskerrak eman nahiko genduzke. Esan baita ere udaletxi dagokiola herritarren beharrei erantzutie, beti, baino oain inoiz baino gehiago Horretiken erabateko lehentasun izangoa, herritarrei erantzutie, beharrak identifikatzie, eta baita ere banan ahalik eta erantzun egokilena emateko bide eraginkorrenak martxan jartzie. Hortako, bestek beste, gizarte zerbitzuk indartu ditugu, eta zerbitzu ezberdinak jarri ditugu martxan. Horien artien, udalak deituta, voluntario sare bat erausan, 2000 famili deitu dio, eta esan egun, 100 pertsonan oinarrizko beharrei dela erantzuten, bai udaletxeko langile eta voluntario bidez. Hortaz aparte, herriko zenbait denari eta merkatarilei esker, koronavirusagatik babesteko materiala banatzeko aukeri eduki deu, osasun etxien, farmazietan, dendatan, kalik ere desinfektatzen nahi geha, baztertaren asokin mantentzeko ere neurriak hartu ditugu, janari bankuen ingurun esan, bai zerrenda eta bai maiztasun esago ditugula, eta azpimarra nahi dugu baita ere ikastetxeekin harremanetan egon gehala, eta ikasle guztiek modu telematikoen klasik jarraitu ahal izateko baliabideak jarri ditugula. Esan dugu bai, gizarte zerbitzuk eta zerbitzuk indartu ditugula, eta neurri ekonomikok ere martxan jarri ditugu. Horien artien esan, lehen onartuta genituen diru laguntza lerro batzuk egokitu ditugula, eta berri batzuk sortu ere bai. Zertako, merkatai txikiti laguntzeko, zaintza beharrak asetzeko, oinarrizko beharra erantzuteko, eta baita ere etxebizitza gastuei aurre egiteko. Helburu nagusi eta bakar batekin, inor atzin ez geratzie. Honen arira esan, zerbitzu eta laguntza honen inguruen, udaletxeko webgunien, txoko berezi bat ireki deula, ahalik eta informazio egunera buena jarriko dela, eta baita ere udaletxeko telefonuek une oro zabalida askotutela. Eta honen arira esan, laizte hasiko gala hemendik aurre atatzeko bideo ikusten, bideo ere denan artien einberko deu, elkarkin bagaude ustet, Azpeitiarrak gaitasun edakeula, erronka hauei aurre egiteko, ez da gauza errexak izango, saitasunek izango ditugu, baina esan baita ere, udaletxi bera ere egokitza jungo gala, egoera berri erantzuteko, eta uste dut denak alkarrekin baldin maguz, topatzen dugun egoera honi baikortasunez aurre egiteko aukeri izango dula, eta siniste eta ziur nago hemendiken danok batea, inor baztertu gabe, eta herri hobi bat eraikiz ateako gara. Eskerrik asko.